Ara, gaurko ipuina liburuari eskatu eta olibondo honen azpira ekarri gaitu. Ia, zabalduko dugu ipuina, ia, aiba! Eta hemen, liburu polit bat. Gernika Palestinak ekarritakoa ona Euskal Herrira. Nahi dozue irakurtzea? Ba, aizue, adi, Azar Elbaiaren nire olibondoa ipuina irakurtzera goaz. Elbaiak, Gazako neskamutikoei eskainitako liburua da hau. Zuen indarrak berriro altzatzen lagunduko digu. Aizue, liburu honen protagonista Salam deitzen da. Salameri esan diote olibondoek oso garrantzitsuak direla. Diotenez, Salamen aitonak urte asko ditu, baina olibondoek askoz ere urte gehiago. Salam, ba aldakizu zergaitik diren hain bereziak olibondo hauek? Sendo eta iraunkorrak direlako. Sustraiak lurrean sakon errotuta daudelako. Beraren hostoek itxala ematen digutelako. Eta beren adarrak bakearen simboloak dira. Aitona Sidok dioenez, olibondoek jendea harremantzen dute. Sami nekazariak olibak biltzen ditu eta zapaldu eta gero olioa irtetzen da. Barak, okinak, oliba olioa erabiltzen du tabun ogia egiteko. Janak olibak saltzen ditu merkatuan. Eta Amonat eta Dalalek olibak eskaintzen die arratsaldero berarekin tea hartzera joaten diren emakumei. Gurasoek gaieta gozoak egiten dizkidate eta baita saboia ere. Aitona Ziok dio, hasi txiki hau. Denborarekin zuhaitz handi eta sendo bihurtuko dela, eta oliba pilo bat emango dituela. Ai, noiz batuko ditu Salamek bere olioak, eta noiz batuko du bere olibondoak bere ingurutako jendea. Irrikitan dago hori ikusteko. Badator egun berria, eta dida batean ego saltzen du Salamek. Eta badoa korrika bizian bere olibondoa hasi den ikustera. Baina ez. Han jesarri egiten da eta itxeron egiten du. Eta lurra ureztatzen du. Eta hasteko eskatzen dio. Mesedez, arren, hasi, harin, hasi, mesedez. Eta begira gelditzen da, baina ez du ezer ikusten. Alferrik ez dago olibondoren arrastrorik. Ai, esaten dio Aitona Sidok, olibondoa zu bezalakoa da. Denbora apur bat besterik ez du behar, sendo eta handi egiteko. Eta izue, biharamunean bai, kimu txikia, baina kimua dagoan. Eta mantso doaz egunak aurrera. Eta asteak ere, egunero
ureztatzen du kimua bizkor handitu dadin eta egunero begiratzen du. Eta handia edo pixka bat handitu denean, halako batean, soldaduak oldarka sartu dira Salamen lurretan. Eta badakizue zer, dena zuntzitu egin dute. Baita bere olibondo mininoa ere. Eskeskatu Salam, esan dio Aitona Sidok xuxurla. Bizitzan zehar olibondo ugari landatuko dituzu. Inguruko guztiei jakinaraziko diet zure olibondoari gertatu zaiona. Ez ahaztu, olibondoak harremantzen dituela jendea. Aitona Sido herritik zehar joan da, jendearengana hurbildu da eta denei kontatu die Salamen olibondoari gertatu zaiona. Eta gau horretan oso gauza berezia gertatu da. Denek irten dira bere etxeetatik olibondo txiki batekin eta hurrengo goizean olibondoa landatu zuen lekura joan zen. Eta oso triste zegoen Salam, oso triste. Baina antze ikusi zuen, zer ezustea! Hortze zeuden bere lagun guztiak, senideak eta bizilagunak danak elkarrekin. Eta bere begiak ikusten zuteneraino, dena olibondoz beteta zegoen. Salam, ez ezazu inoiz itxaropena galdu. Gu geu ere olibondoak bezala lur honetakoak gara. Eta olibondoak bezala gu akabatzen saiatzen direnean, are indartsuago hasten gara. Eta hauxe da nire olibondoaren istorioa. Gernika Palestina elkarteak euskaratuta. Eta aizue, Azar Elbaiak idatzita. Hor dagoen lekuan dagoela Azar Elbaiak. Berari esker mila. Egilearen oharra. Aurra nintzela, nire buruari galdetzen nion zergaitik Aitona Monak horrenbeste olibondo landatzen zituzten. Aitona Sido eta Mona Teta ez ziren olibondo horiek handi eta sendo ikustera iritzi. Lehenago sendu ziren. Orain ulertu dut zergaitik Palestinarrok olibondoak landatzen ditugun. Gerora etorriko diren belaunaldiek euren gerizpean atzeden har dezaten, euren oliba gozoak jar ditzaten. Nire aitaren lurraldea ilaran jarritako olibondoz beteta dago, adarrak lurrera makurtuta, fruitu gozoen pisuaren mende. Nire eskerrona adierazi nahi diet aspaldi batean zuhaitz horiek landatu zituztenei. Nire ustean, olibondoak Palestinako herriaren izaera sendoa eta bake gogo sakonaren isla dira. Olibondoen sustraiak sakon errotzen dira lurrean, gure izate eta biziraute tematia bezala. Lortuko aldut, liburu honen bidez, gerrak dakarren sarraskia eta suntziketa pairatu dutenak kontsolatzea, bizkor jarraitzera animatzea. Horixe da nire nahia, inork ez diezatela itxaropena ken. Landatu dezagun zuhaitz bat bakearen alde, Salamen bizilagunek egin zuten bezala. Zuhaitz bakoitza sinbolo bizia da, etorkizun hobe eta baketsuago baten aldeko sinboloa. Azar Elbaia.
Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.